Beno. Kurtsoa amaitzen ari dugu eta oporrak hartzeko desiatzen denak ez, baina amaitu baino lehen funtzioak ikusiko ditugu. Eguneroko bizitzan, bi magnituderen arteko erlazio adierazteko askotan funtzioak erabiltzen dira, bai. Horrexegatik, garrantzitsua da hauek nola adieraz daitezkeen eta ze esan nahi daukaten ulertzea. Beraz, joango gara apurka-apurka. Demagun, hemen ondoko funtzioa daukagula. Berez, funtzio honek adierazten duena da, Gasteizko temperatura erregistratua 2018ko uztailaren 15ean. Hau da, egun batean hartu ditugun temperaturak, bai? Eta adierazten ditugu grafiko baten bitartez kasu honetan. Ikusten dugun moduan, grafikoetan beti izango dugu ardatz horizontal bat, X ardatza, eta ardatz vertikal bat, Y ardatza, bai? Eta ardatz bakoitzean magnitude bat kokatuko dugu. Kasu honetan, X ardatzean denbora kokatuko dugu, hau da, eguneko orduak, eta Y ardatzean temperatura, bai? Gradu zentigradutan. Bale, X ardatzari ordenatu ardatza ere deritzo, bai? Eta Y ardatzari absisa ardatza, bai? Bale, ikusten dugun moduan, ordu bakoitzean egon den temperatura erregistratu dugu. Hau da, gaueko 12etan ikusten dugu 2, 4, 6, 8 gradu ditugula. Hemen beste puntu hau adibidez, izango litzateke goizeko 11etan eta Y ardatzean 12 gradu ditugula. Horregatik puntua, X koordenatua 11 eta Y koordenatua 12 litzateke. Beste hauze, ikusten dugun moduan, hemen behan, atzaldeko 5 lirateke, hau da, 17. ordua, eta temperatura, kasu honetan Y ardatzean ikusten dugu 24 gradu zirela. Bale, beraz, funtzioak bi aldagai lotzen ditu. Orokorrean, X eta Y letren bidez izendatzen dira. X aldagai askea da. Zergaiti deitzen diogu aldagai askea? Eta Y menpeko aldagaia. Bale. X askea da, kasu honetan, askea dena beti X ardatzean kokatu behar dugu, denbora, ez dagolako temperaturaren menpez, denbora bere kabuz pasatzen da. Eta Y aldagaian beti kokatu behar dugu menpeko, Y ardatzean barkatu menpeko aldagaia. Hau da, temperatura. Temperatura bai dagoela eguneko orduaren arabera. Horregatik dago denboraren menpe. Bai, ordan beti, denbora beti izaten da X ardatzean, eta beste magnitudea Y ardatzean. Bai? Eta beste bi magnitude ezberdin ditugunean, askea dena beti X ardatzean kokatuko dugu, eta menpeko aldagaia Y ardatzean. Bale. Bestetik, funtzioak Xen balio bakoitzari, Yren balio bakarra elkartzen dio. Hau da, XY. Ikusten dugun bezala, goizeko 11etan adibidez, temperatura 12 gradu da. Bakarrik dagokio, goizeko 11ari temperatura bakarra. Ezin dugu bi temperatura duki, ez? Bakarra da, horregatik Xen balio bakoitzari balio bakarra elkartzen zaio beti funtzio batean. Kasu honetan, hemengo bi hauek funtzioak dira, bai, ikusten dugun bezala Xen balio bakoitzak, Yren balio bakarra dauka. Hemen Xen balio honek, Yren balio bakarra. Baina, beste honek adibidez ez dira funtzioak. Ikusten dugun bezala hemen, Xen balio honek, behan Yren balio bat dauka, goian beste bat eta gorago beste bat. Beraz, ez da funtzioa. Eta hauze ere ez, bai? Orduan, garrantzitsua da, aldagai askea X ardatzean, menpeko aldagaia Y ardatzean. Bai? Eta gero funtzio bakoitzak, bai, funtzioetan markatu, Xen balio bakoitzak Yren balio bakarra eduki behar du. Bale. Funtzioen ezagurri batzuk ikusiko ditugu jarraian, bai? Hemen ikusten ditugun hauek, funtzioak, bai, beti eskerretik eskuinera analizatu eta deskribatzen dira. Hau da, aztertu behar ditugu norantza honetan, eskerretik eskumara, bai? Orduan, gorakorra dela esaten dugu, kasu honetan A eta B arteko tarte hau, gorakorra da, bai, zagaitik eskerretik eskumara aztertuta, gorantza egiten duelako. Bai, aldiz, berakorra izango litzateke, eskerretik eskumara hartuta, beherantz egiten duen tarte hau, bai? Eta gero zer gertatzen dare? Gorakor izatetik beherakor izatera, maksimoa daukagula,
eta alderantziz, beherako hor izatetik gorako hor izatea, C puntu hau minimoa litzateke. Bale. Ba, hause apurtxo bat ulertuta, liburuko 258 garren orrialdeko ariketa hauek egitea nahiko nuke, bai? Bat, bi eta hiru. Hirugarrena, bai, aurreko temperaturaren grafikoari dagokio, bai? Eta honetaz aparte ere, 259 garren orrialdeko ariketa hause ere, bai? Ikusteko, eta joateko apurtxo bat funtzioen esanahia ulertzen. Bueno, ekilanari eta animo.